Ezkerrekoa, arreta bereziz aztertu izan du, sentimendu bikoitza eragiten diolako, goragalea eta erakarmen morbosoa, biak batera. Erretratu baten kopia da hori ere, baldosa zuri edo argien kontra datzan gorpu baten buru belarriei, bularrei parkatu dagokiena. Iguingarria egiten zaio, betazala handituen tartetik ageri duen begigloboaren zuria, baita espain handituen keinua ere, ebakortzak erakusten dituela. Eta kokots azpitik bera, ageri duen jostura, zaku baten ertzak bezain zarpatxu egina. Baina batez ere, xehetasun ia oarte zinen artean, hilearen distirak adierazten duen busti itxura da iguingarria, urro dole estatu eta likitzaren bustia azalatzen duen einean, eta urpegiko orbain ilunek arrain batena bezain azal hotz eta umela gogorarazten diotelako. Era berean ordea laket du aurpegi gris horren zokoetan sufrimenduaren astarna bilatzea, gupidari gabe, mendeku egarri zar bat asea lukenaren ostazunez. Juliak ere erdi itxita dauzka begiak. Sorabioaren zurrun biloan jausteko zorian, galdua begira da. Beko Espainia oskatzen du, plazerra lortzeko irrikan kontzentratuta, mekanismo eskutu baten pieza ieskorren egokiera bilatuko bailuen. Eta egina lorretan, bere mugimenduak laburragoak dira, zehatzagoak, hauen eta suspirioen intensitate aldakorraz lagunduak. Ez da ohartzen Iñaki abaituaz. Erabat desinibituta, bere gorputzaz beste zertaz arduratu gabe, bularrak ferekatzen ditu atzeraka erortzen hasia zaion gabardinaren irekiduratik, aurpegi alboratuaren bila altxatzen duen besaburuaren kontra masaila igurtziz. Burua poliki jiraka, zulo ondogabe baterantz irristatzen ari bailitzan.